Beno, aurreko ataleko bideoetan zenbaki arruntekin ibili gara jolasean, bai? Eta orain beste zenbaki multxo bat hartuko dugu, bai? Zenbaki osoena. Gogoratzen alzarete zintzu ziren zenbaki osoak? Hori galdera, Bueno, bergogoratuko dugu. Zenbaki arrunten n multzoari zenbaki negatiboak gehitzen badizkiogu, beste multxo bat lortzen dugu. Multxo horri matematikan zenbaki osoen multzoa esaten diogu, eta z letrarekin izendatzen dugu. Hau da. Orain arte, aurreko atalean, zenbaki arruntak hauek urdinez daudenak erabili ditugu positiboak, bai? Bale, talde honi, zenbaki arrunten taldea n letraz adierazten dena gehitzen badiogu, zeroa eta zenbaki negatiboak, haunek gorriak, guztiek osatzen dute zenbaki osoen multzoa, eta z letrarekin izendatuko dugu. Zenbaki negatiboen kontzeptua positiboena baino nahikotxo beranduago heldu zen, bai? Eguneroko jarduerei, garai horietako jarduerei lotuta, kontzeptu negatiboen beharra nabarmendu zen. Adibidez, gauzak eduki edo zorrak izatearen kontzeptuak matematikoki azaltzeko orduan. Gauzak edukitzea, zenbaki positiboek adieraziko lukete, eta zorrak izatea zenbaki negatiboek, ez? Bale. Gaur egun ere, adibidez, termometroetan erabiltzen dugu, bai? Temperatura adierazteko. Bakigu, zenbaki positiboek adierazten dutela 0 gradutik goragoko temperaturak eta zenbaki negatiboek 0tik beherako temperaturak, bai? Bueno, beraz, laburtuz, zenbaki osoen z multzoak honako hauek hartzen ditu, bai? Zenbaki arruntak, positiboak, 1, 2, 3, 4, infinitoraino, zeroa, eta positiboen pareko negatiboak, -1, -2, -3, -4, infinitoraino, bai? Bale? Hau izango litzateke zenbaki osoen multzoa. Bale. Aurreko urtean, ikusi dugu zenbaki osoekin, batuketak enketa, biderketak, eragiketa kombinatuak, bai? Orduan, lehenengo DBH-ko bideoak ikus ditzakezue, eragiketa bakoitza lasaiago azalduta, bai? Baina hemen egingo dut, azkar eragiketa guztiak azaldu, bai? Batuketak enketak, biderketa zatiketak eta eragiketa kombinatuak, bai? Hasiko gara, batuketak enketekin. Gogoratu, zenbaki osoak dituzten espresioak ebasteko oinarrizko erregela batzuk, bai? Hau dira, bi truko, bai? Batuketak eta enketak egiteko zenbaki positibo eta negatiboekin, batzutan liatzen zaretelako, bai? Orduan, egiten genuena zen, zeinu bera izanez gero, zenbakiek horien balio absolutuak batu eta batu gaiek zuten zeinua jartzen da. Orduan, bi zifrak, baldin badaukate ikur edo zeinu berdina, bai? Egiten dugu, beraien balio absolutua zen zenbakiaren balioa ikurri gabe, bai? Batuko ditugu bi zenbakiak ikurri gabe, bai? Eta jarriko diogu daukaten zeinua. Bai? Biak positiboa badira, emaitza izango da positibo. Biak negatiboa badira, emaitza izango da negatibo. Bai? Eta zeinu desberdina izanez gero, balio absolutuen arteko kenketa egiten genuen, bai? Eta balio absoluturik haundiena duenaren zeinua jartzen genion. Orduan, hobeto adibidetxo batekin, bai? Adibidez, 4 gehi 7. Zeinu bera, orduan egiten dugu batuketa, bai? Eta gero daukaten ikurra jarri. Biak positiboa direnez, 4ak ez dauka ikurri, baina ez daukanean ikurri badakigu positiboa dela, bai? Orduan, 4 gehi 7 egiten dugu batuketa, 11, bai? Eta ze ikur jartzen diogu, biak positiboa denez, positibo, beraz emaitza 11 litzateke. Logikarekin, gure lerro diagraman adierazten badugu, 4 positiboa denez, 0tik 4 eskumara. 1, 2, 3, 4. Gehi 7, beste 7 ere positiboa denez, eskumarago. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11, hain zuzen, bai? Positibo. Bale, beste bat. -3 ken 6. Kasu honetan ere, ikur berdina. Ikur berdina dutenean, balioak batu. 6 gehi 3, 9. Eta 6 ikur jartzen diogu, kasu honetan negatibo denez, daukaten ikurra, beraz, -9. Guazen ikustera ere, diagraman. 0tik abiatuko gara, -3, beraz, 3 eskerrera, -1, -2, -3, ken 6 ere negatibo, oraindik 6 eskerrerago, 2, 3, 4, 5, 6, -9. Bale? Bale. Beste adibidetxo bat, -4 gehi 10. Kasu honetan, bata negatibo, bestea positibo. Orduan, zeinua ezberdina denean egiten dugu balio absolutuen, balio handiena, ken txikiena. Kasu honetan, 10 ken 4. 10 ken 4 da 6, eta orain jartzen diogu handienaren ikurra. Handiena zein da?
positiboa, beraz, emaitza da, plus 6, positiboa, bai? Diagraman adierazita, hasiko gara, 0tik, minus lau, minus bat, eskerrera, minus bat, minus bi, minus iru, minus lau. Gehi, 10, positibo, eskumara, bat, bi, iru, lehengo laurak, eta zenbat gehiago, beste 6, bai, horregatik da, plus 6. Eta azkenengo bat. Iru, ken sortzi. Ikurrak ezberdinak, beraz, balio absolutuen arteko, kenketa, bai, hau da, handiena, ken txikiena, sortzi, ken iru, errez, bost. Eta orain, handienaren ikurra. Handienaren ikurra negatiboa denez, ba, bost beharrean, emaitza da, minus bost. Hemen ikusten dugun moduan. Diagraman adieraziko dugu, bai? Iru, positibo, bat, bi, iru, eskumara. Ken sortzi, hemendik orain, sortzi eskerrera. Ba, lehengo irurak, zero heltzen gara, eta beste bost gehiago, minus bost. Bai? Bale. Gogoratu ere, batuketa eta kenketetan, parentesia baldin badaukagu, parentesia kentzeko, fijatzen ginela, parentesiaren aurretik ikur positiboa daukagu, barruko guztia geratzen da berdin, eta kendu dezakegu parentesia. Hau da, minus iru gehi sortzik enbi, geratzen da berdin, parentesia kendu dezakegu. Aurretik ikur negatibo bat baldin badaukagu, egiten duguna da, barruko bakoitzari ikur aldatu, beraz, minus iru beharrean iru, sortzi beharrean minus sortzi, eta minus bi beharrean bi, eta ja, parentesia kendu dugu. Gogoratu ere, bi zenbaki positibo eta negatibo baino gehiago ditugunean, bi eratan egin genezakela. Pausos pauso, ageri diren ordenean egitea, hau da, imaginatu hemen, bi, ken iru, gehi lau, ken sortzi. Ba, lehenengo hau, eta beste hau txiko dut urrengo ora egiteko. Bi, ken iru, minus bat. Eta bestea, gehi lau, ken sortzi, hortze geratzen da, minus bat, gehi lau, ken sortzi. Urrengoan, minus bat, gehi lau egingo dut, minus bat, gehi lau da, iru. Bai, eta ken sortzi, utxiko dut gerorako orduan, iru, ken sortzi. Eta orain, iru, ken sortzi, minus bos. Zer gaitik minus bos? Ikurra ezberdina, kenketa, handiena ken txikiena, sortzi ken iru, bos. Eta ikurra, handienarena, minus bos. Bale, erki. Beste bat, beste era bat, bai, egin dezakeguna. Positiboak alde batetik batuko ditugu, eta negatiboak bestetik, bai, eta gero egingo dugu positiboetan atera zaigun batuketa, ken negatiboen batuketa, bai. Orduan, kasu honetan, positiboak, zeintzu dira positiboak, ba, 7 eta 4 alde batetik, eta negatiboak, minus bost, minus iru, eta minus sortzi. Orduan, batuko ditugu positiboak alde batetik, ken negatiboen batuketa, bai, batuko ditugu positiboak, 7 gehi 4, 11. Eta bost gehi iru gehi sortzi, 16, eta orain kenketa. 11, positiboen batuketa da 11, ken negatiboen batuketa zela 16. Minus bost, kasu honetan ere, kasualitatez, minus bost. Biderketa zatiketak. Zeinuen ergelak gogoratu, bai? Hemen dauzkazue, plus bider plus plus, edo errezago ikasteko. Bi ikurrak biderkatzen edo zatitzen daudenean, berdina badira, emaitza beti plus, bai? Eta bi ikurrak, kasu honetan bezala, ezberdina badira, emaitza beti minus. Bai? Goazen adibidetxo batzukin. Iru bider minus bi, egiten dugu biderketa normala, iru bider bi 6, eta ikurrak ezberdina direnez, negatibo, minus 6. Beste bat, minus bi bider minus bos, egiten dugu bi bider bos, ikurri gabe, bai? Bi bider bost 10, eta ikurrak berdina direnez, positibo, 10. Urrengoa, minus sortzi zati bi, ba, sortzi zati bi dan lau, eta ikurrak ezberdina direnez, ba, negatibo, minus lau. Eta azkenengo bat, beste bi jarriko ditut. Minus 10 zati minus bos. 10 zati bost da bi, eta bi ikurrak berdina direnez, ba, bi. Eta azkenengo bat, hau bai. Minus 10 zati minus bos, bider minus bos. Kasu honetan, zatiketa eta biderketa bat daukat. Ba, ingo dut lehenengo bat, eta gero, kasu honetan, zatiketa adibidez, eta biderketa utxiko dut urrengo pausurako. Orduan, minus 10 zati minus bos, ba, egiten dudana da. 10 zati bos, bi. Bi ikurrak berdina direnez, bi. Bi jartzen dut, eta bider minus bos, esan dudan bezala, hor geratzen da urrengo pausurako. Ezin da desagertu. Orain, bi bider minus bos. Ba, bi bider bos da 10, ikurrak ezberdinak, minus 10. Bale, hau zer ditzateke, bai? Eta orain, eragiketa kombinatuak. Hemen, beste arau batzuk, gogora kontutan izan behar ditugu, bai? Ordena. Eragiketak egin behar dira orden honetan, bestela emaitza, oker. Bai? Orduan, lehenengo, parentesiak eta kortxeteak, bai? Orduan, parentesi eta kortxete barruko eragiketak egingo ditugu, eta gero parentesi eta kortxeteak batuketa eta kenketetan kendu, bai? Ondoren egiten ditugu biderketak eta zatiketak, bai?
eta azkenengoak, bai, biderketa eta zatiketarik ez dugunean, orduan batuketak eta kenketak, bai? Bale, guazen adibidetxo batzuekin. Adibidez, minus bost, bider lau, gehi bi, zati minus bi. Daukago hemen biderketa bat, batuketa bat, zatiketa bat, bai? Orduan, lehenengo parentesi eta kortzeteak. Bueno, kasu honetan, parentesi hau ez da kendu behar. Ez da batuketa batean, bai? Dagoena da, zati minus bi, bi ikur batera ez egoteko, bereizten da parentesiekin, bai? Ezin direlako zati ken bi agertu, bai? Vale. Orduan, daukagu biderketa, batuketa eta zatiketa. Kasu honetan, egin dezakegu biderketa lehenengo edo zatiketa lehenengo, edo prioridade berdina dukatenez, biak batera, bai? Eta hori bai, amaieran egin barko dugu batuketa hau. Orduan, egin dezakegu orduan, minus bost, bider lau, bada bost, bider lau, hogei, ezberdinak ikurrak, minus hogei, bai? Eta gero, hau, gehi hau beharrean egingo dugu, bi zati minus bi, zuzenean, bai, plus bi, ja kontutan izan da ikurra, plus bi zati minus bi, bada pi zati bat, baina ikurrak ezberdinak direnez, minus bat. Eta orain ja bai, egin dezakegu kenketa hau, minus hogei ken bat, minus hogeta bat. Beste bat. Hemen, hainbat gauza, bai? Lehenengo, hemen bai, daukagu zatiketa bat, parentesi batean barruan kenketa bat, gero beste kenketa bat, bai? Vale. Orduan, lehenengo parentesi eta kortzeteak, orduan, hogeta zazpi, zati, hogeta zazpi utxiko dago moduan, da ingo dut hemen barruko eragiketa, bai? Orduan, eta gero, eragiketa hau eginda gero, ere, egin dezaket hemen ere, parentesi hau kentzeko, kontutan izan minus ikurra dagoela parentesi baten aurrean, beraz barrukoari ikurra aldatuko diot. Orduan, hogeta zazpi, gerorako. 6 ken bederatzi, minus iru. Jarriko dut parentesi artean, zagatik, zera zati, minus iru zindea bi ikur batera egon, horregatik parentesi bat zabalduko dut, bai, zenbakiari. Eta orain, minus bat da, zegoenez, parentesiaren aurrean, parentesi hau kentzeko, bai, minusa dagoenean barrukoari ikurra aldatzen diot, beraz, minus bost beharrean, plus bost. Eta ja, kendu dut parentesia. Urrengo pausoa, zatiketa bat daukat hemen, eta batuketa bat. Zatiketa egin barko dut lehenengo, bai, zatiketak lehenengo direlako kenketak eta batuketa baino, eta gero egingo dut batuketa, bai, beraz, hogeta zazpi zati minus iru, hau izango litzateke, hogeta zazpi zati iru bederatzi, baina ikurrak ezberdinak direnez, minus bederatzi, eta gehi bost, urrengo pausorako, hor zegoen, ez dut ikutuko oraindik. Taren, minus bederatzi, gehi bost, minus lau, bale? Bale, beste bat. Hau, oraindik korapilatsuagoa. Minus hogeta bost, zati bost, ken iru, bider hemen kortxete batzu, minus iru, ken minus zazpi, bale. Nondik hasi? Hasiko naiz, kortxeteetatik, ez? Parentesi eta kortxeta lehenengo. Gero biderketak eta gero batuketak. Kortxeteetatik. Beste guztia momentuz ez dut ikutuko. Idatziko dut dagoen moduan. Minus hogeta bost, zati bost, ken iru, etaren bai, bider, eta kortxete barruko eragiketa. Minus iru, ken minus zazpi. Bale. Geratuko litzaidake minus iru, eta hemen daukat bi ikur. Parentesien aurrean minus dagoenean, barrukoa aldatzen da, beraz. Plus zazpi, minus zazpi beharrean, plus zazpi. Oraindik ez dute egin batuketa. Bakarrik egin dudana izan da, lehenengo parentesi hau kendu. Bai? Bale. Bale. Orduan. Urrengo pausoan, egingo dut, eragiketa hau parentesi barrukoa, bai? Lehenengo egiten dira parentesiak eta kortxeteak, bale. Beste guztia, utziko dut dagoen moduan. Minus hogeta bost, zati bost, ken iru, eta parentesi barruko eragiketa lehenengo egingo dut. Bider, bai, hor, minus iru gehi zazpi, plus lau. Bale, orain bai, ja, ez daukat parentesirik, eragiketarik, parentesi barruan, ez da minus edo plus ikurrarik aurretik, bai? Orduan, egiten dudan urrengo pausa izango da, daukat hemen zatiketa bat, kenketa eta biderketa, egin dezaket. Kenketa mailerarako hori fijo, orduan, egin dezaket zatiketa, egin dezaket ere biderketa, prioridade berdinekoa direlako, eta kenketa amaieran. Bai? Bi hauek bai egin ditzazket batera, bai? Ze daukate maila berdinekoa dira. Orduan, minus hogeta bost zati bost, da hogeta bost zati bost, ikurrez berdina direnez, minus bost. Bai? Eta ken, ikurra utziko dut hor, eta iru bider lau, amabi. Bai? Kasu honetan. Edo ikurra erabiltzen baduzu, bada minus iru bider lau, minus amabi. Bai? Eta orain ja bai,
kenketa bat baino ez daukadanez, kenketa hori, minus bost, ken amabi, bai, egin beharko dut kenketa hori, minus amazazpi. Vale. Bueno, orduan, eraigiten ordena, gogoratu biderketa eta zetiketan ikurrena, eta egin hori duzuen akats bat, bai? Hemen, ikusi duzu, eraigita berdina, hemen, eta hemen. Honek ematen dit 6, eta honek 18. Bietako bat, gaizki dago. Ebaz egin duen hemen. Honek egin du. 3,5 lehenengo, bai? Bider eta gero barruko, parentesi barrukoa, bai? Horan, 3,5 minus 2. Bider eta orain egin du parentesi barruko kenketare. Minus 2 ken 3, osea, minus 2 ken bat, minus 3. Eta gero egin du biderketa, bai? Nun dago akatsa? Pentsatu apur bat. Behiratu. 3,5 egin du. Kenketa bat. Eta 5 biderkatzen dago, orduan. Ezin da kenketa hau egin, biderketa hau egin arte. Hemen ondo dago, bira. Kasu honetan, egin duena izan da. Hau gaizki dago, bai? Eta kasu honetan. Egin du lehenengo 3,5, lehenengo parentesiak. Egin du parentesi barrukoa, beraz, 3,5 utzi du dagoen moduan, bider, minus 2 ken bat, minus 3. Oraino, ondo, ordena errespetatzen. Urrengoa, orain kenketa eta biderketa. Biderketa lehenengo, beraz, 3 hau usten dut dagoen moduan, eta orain, minus 5, bider, minus 3, 5 bider 3 amabos, ikurrak berdinak, plus amabos. Eta orain bai, 3 gehi amabos, 18, beraz, hau da, era zuzena. Ez bestia, bale? Bueno, hau izan da guztia, purtsu bat luze esan dizuet, baina,